Ba, hainbat arrazoi izan ditut. Bat izan ahal da, ba, Soraluze kanpotik jende asko etorri dala, ja orain dela 50 urtetik hona, eta horrek herriari jatorri aniztasun handixa emon dotsa eta aberastasun handixa, eta hortik edatia be, nahi genduala. Beste alde batetik, ez nik bakarrik, baizik eta alabak be hortik edatea nahi neban, eta balore horiek, berari be transmititzea, ez? Elkarbizitzarenak eta jatorri aniztasunarenak, ez? Gero beste alde batetik be bai, kezka berezi bat be badaukat azken urtietan immigrazioa dala eta familia horiek dituzten beharren gaitxik be bai, eta azkenean integraziorako beharra be badauke, eta proiektu honek laguntzen dau hortara. Benefizioa. الفائدة اللي عطاتني هذا البرنامج هو أنني تعلمت نتكلم بالأشكيرة أحسن من الأول، واخا ماشي بحال الأول، وجبت ولدي معايا وكيلعب، كاين فضاء هنايا وكاين ألعاب وكاين عائلات من الباسك كيتعلموا معنا وكياخذوا منا وكيعطيونا. أنا صراحة نشجع كل عائلة عربية أو أجنبية بصفة عامة أنها تشجع وتشي لهذا البرنامج، لأنه واحد البرنامج أسري وكاين في واحد الفضاء زوين كيقدم للدراري الصغار ألعاب، مسابقات كيتعلموا فيها لغة الباسك. أنا كنشجع كامل العائلات لأن ماشي غير الصغار اللي كيتعلموا، كيتعلموا حتى الكبار. Niretako hurbiltzen proiektuan familien arteko elkarbizitza bultzatzea euskera egotia oinarrian, ez? Azken finean hizkuntza aniztasunean bizi gara, Soraluz herrian, eta harrera integral bat etxeko modu bat izan daiteke. Hurbiltzenen nik bizi izan dutena familia desberdin asko bizi garela, eta umeak izan ahal direla familia horien euskeraren transmisioa. Eta saretu gaitezela euskeraz edo ezagutzeko modu bat. Soraluzen kolore askotako familia dauzela eta parte hartzera gonbidatzen zaituztet. Familiak euskerara hurbiltzen.